Tolosa goxua ja martxan, eta zuek pasteleri guztietako jabeak ere martxan jarri zarete trianguloan postu bat. Zerra montatu duzuena gaur hemen, labea eta guzti? Bai, hemen gaude, egualdire oso ona, eta hemen egia teja batzuk iten, jendek ikusteko. Ikusiz. Eta sortu aldu horrelako jendearen gertutasunik edo ikusteko nola egiten? Bai, ni pentsatzez jende asko etorriko dela, eguraldire ona dago, eta tejake ondo aterako ie. Nola egiten dira? Erraza dira, tejak egitea ez dela montatu arrautza eta lako oso, naztu azukre, almendra, irina, naztu arrautzakin, gero mondongo loko buskamo amondika txiki botat, hoi zapaldu eta labea, oso erraza da. Jende hasi aldaia apuntatzen errezeta? Bai, jarri dugu jakartela, rezeta daude pilo bat. Osea, pasteria mentolosan, bagea bost pastelero, eta pasteria bakoitza daka bere formula. Osea, badaude pila bat rezetak. Zeinen aukeratu duzu ez, pasteloroarena? Ezagit bat, liburutik ade bat. Bat adoni bakarri dugu. Hei, etorri gaitu, gurekin gauaren lagun, ajolik etzigun. Goiza teiak egiten pasako duzu ez zenbat teia inguru? Hemen atarako dira Boston seiron bat, bai. Eta ondoren jendeari banatzeko zenbat banatuko dituzue? Gero ekarritxeu bakoitzak gozotegi bakoitzeko teja batzuk obradoretikan. Seiron bat, olakon bat, eta hemen beste seiron egiten badia, izango dira, dan eta 3.000 tarte hortan. Jendea asetzeko nahikoa izango alda? Zenba jende etortzen da arabera izango da, ez noskio, ez dakit, bai. Jendea normalian guztua gulten da, ez dago inungo arazori. Normalean Tolosa goxio ospatzen duzuenean, banatzeko garaian, jende asko gerturatzen da, Tolosa oso gozozalea da. Bai, suertea dugu hortan, Tolosari gustatzen zaiola, gozo mundu hau gustatzen zaigu, niri ere bai Tolosakoa naizela eta beti da ni gustatu izan zait. Agian kulpa, nolabait hitzekotan kulpa zuek izan dezakezue jendea gozozala izatearen, ez zuen gozuengatik. Bueno, ondo iteare badu bere lana, baina gustora iten balimazu beti ona ateatzen da. Ajolik etzigun, sorgin bihurtuko gaitu.